Gaurko musika zuzenean telebista saioan Anker taldea ezagutuko dugu. Lurperatutako historiak izenpean argitaratu dute disko berria. Metal giroetan datorren talde legazpiarra da honakoa, eta taldea ezagutzeko entsegu lokalean batuko gara taldekideekin. Gaur, musika zuzenean telebista saioan Anker taldea. Anker izan dela azkenen zerbait nun gure nerabezaroan nahi izan deun euki ez, talde bat beti da nerabe baten ametsa ez, bere metal taldea eukitzea, bere rock taldea eukitzea. Eta kasu honetan, festivaleta eta musika festivaleta juten ginen udaran eta alako baten, juginen Alicantera Leyendas del Rock batera. Nunan Joanesekin pixkat hitz egiten eta pixkat bera pikatzen saiatu nintzen, ze ordu aretan beak etzon gitarra jotzen, eta ni ere oso hasi berria nintzen, beraz ez genuken nibelik. Eta izan zen festival horietatik etorri, da sartu ginen pixkat nire brinkolako garajen, eta horra hasi ginen lehenengo abesti jotzen, abestik sortzen ere bai. 2020 urtean uste sartu ginela hemen, musika Zubeltza musika lokaletan, Legazpiko musika kolektiboa da. Eta, ordun jarraitu genuen ensaiatzen, eta lortu genituen azkenen 10 bat abesti, eta lortu genuen gizagaitza lehenengo gure lan luzea ateratzea. Jarraitu genuen kontzertuk ematen, 2023ko ekainera arte, hor gelditzea erabaki genuen, eta bigarren disko bat grabatzea. 2023ko udan grabatu duguna, eta 2023ko urritik ona kontzertuak ematen gabiltza eta bigarren lan luzeko bira egiten. Egia esan, nekok esan duen bezala, lokaletan sartu ginen momentutik argi genukan gure bidea hori zela. Bai, talde guztiak bezala hasiera batean aritu ginela bertsioa jotzen, bertsio oso simpleak, oso txarra ginen, baina gure erritmora hasi ginen gure abestia gutxi gora bera sortzen, eta horrela, azkenean gure ilusioa da, gure, nekok esan duen bezala, gure nerabezaroko ametsa eta abestiak sortzea. Orain arte jo ditugu 40 kontzertu hasi ginenetik, eta helburua da horrela jarraitzea, gure diska berriarekin, hurrengo urteari begira, kontzertu jotzea ia astebururo alba da. Ni sartu nintzen Ankerren 2022ko azaro inguru alden ja ezagutu nituen hauek taldean sartzeko planen. Ze aurretik koinzituen kontzertutan, nik beste talde bat neuken, eta kontzertun bat eman genituen batea. Eta hortik deitu zeaten, torri nintzen, da guztu antzila betan egin baita, eta ordutik. Gaur egun hemen gaude, parte unasi esker. Berekin topatu ginenen, esan genion Ankerreko parte izan naizon, eta baietz, eta hasiera baten eman genion lehenengo diskoa juteko ikasten gutxinaka bere kabuz, eta hasiera baten esatea, nik diskoa buruz dakit, apostu serio bat ingenun beregatik, eta nire ustez oso ondo datea zaigu. Gaur hemen egotea bigarren diskako bira egiten, parte txiki bat berari esker da. Metal musikaren eremuan kokatu daitezke Anker taldearen doinuak. Betiko euskal heibitik metal klasikora, trasha, metalkorea, death melodikoa edo power metala tartean. Hori garbi dago. Metalen barrun mugituko ginela hori garbi zeon. Bakarrik, guk ere ez dakigu egizan da etiketatzen edo katalogatzen gure musika, ez? Guk beti esaten dugu, guk iten deula gure eslogan bezala ateratzen zaigunetik gustatzen zaiguna, beraz, hori kritikondako uzten dugu, katalogatzea zen musika estilo iten dugu, baina bai iten deula, euskal metal bat, ez? Nun ez dakit, thrash, metalcore, thrash melodikoa hor moitzen. Gehien bat saiatzen ga Euskal Herriko metal tradizioa
lotuta egoten baten, baina kanpoko influentzik eukideiken pixoe alde bat eutzi gabe. Hoi nik uste dut dela estilotan pentsatzen hartzen garen, hori da nik uste dut gure zur. Azken finean, bai, Elbert izan da betidanik eta txikitatik gure referente bat eta Zutagar baita ere. Eta adibidez Berritxarrak edo Asgard bat izan dike baita. Latzen ere dauzkagu hemen herri ondoko die, oinatiko. Baina, esan genezak ere beste influentzia batzuk izan ditugula. Gure bi diskatan adibidez izan dike Bullet for My Valentine, Trivium in Flames edo kanpoko eta beste talde batzuk ez da. Bai, zuk esatezun bezala eta nekok esan duen bezala. Azken finean guk ateatzen den musika ez da pentsamendua atin bar dugu, baizik eta ateratzen zaigu edo okurritzen zaigu momentuan ez, eta gizu momentu luzido horietan ateratzen zaizun abesti zatiren bat edo planteamendu bat, eta besterik gabe gustatzen zaigun hori ekartzen dugu, bestekin partekatu eta hori izaten da emaitza. Debuteko gizagaitzalen diskoari esker, bidea egiten hasi zen Legazpiko taldea. Lehen kontzertuekin batera, taldea sendotzen joan zen, metal estenan barneratzen. Azkenen lehenengo esperientzia bat ez, danerako. Bai grabaketa orduan, bai kontzertuak emateko orduan, bai nola saldu, nola erlazionatu. Bai, azkenen ikasketa bat izan da. Eta esan da, diskoa ere nahiko zabala da, ez? Nahiko estilo desberdinak jorratzen ditu, ez dauke estilo zehatz bat edo konkretu bat, nahiko zabala da, eta horrek ere publiko desberdinak erakartzen ditu. Lehenengo esperientzi bezala oso ondo egon zen. Oroitzapen oso onak ditugu eta gaina anekdota oso politak ere. Bai, noski, eta pixkat metal munduan, beste taldek ezagutzen, harreman estua edukitzen talde batzuekin, kontzertu antolatzeko, kolektibo batzutan, adibidez Bass Metal Underground barruan parte hartuz, eta Bass Metal Country zigiluan ere sartuta gaude, intzan pixkate rekopilazio bat Euskal Herriko talde desberdinekin, eta hor sartzea lortu genuen lehenengo diskarekin, egia esan da. Bigarren diskonetan taldeak izandako garapena handia da. Emaitza debutekoa baino indartsuagoa da, eta kantu berri hauetan nabari da hori. Lehenengo diska enekok esan duen bezala oso lehenengo esperientzia bat izan zen orduan, guk ere geure burua ez genuen kokatzen oraindik gure instrumentuetan eta taldean bertan. Eta baita ere, garrantzitsua izan zen, zoritxarrez edo zorionez, urkok taldea ustea erabaki zuen, eta horrek arekin estiloa pixkatxo bat aldatzea eraman gintun. Eta baita ere, nik uste dut, eneko Jones eta Hirurok genuela konexio gehiago nahi genuenarekin, eta urko igual zen pixkatxo bat mozten ziguna edo beste alde batera botatzen gintuena, eta alditu aguna etorri denetik, nik uste dut orain lortu dugula benetan nahi genuen azken emaitza hori. Azkenen birmoldaketa bat izan da, ez? Azkenen lehenengo baten, urkok ere etzon bajua bakarrik jotzen, baizik eta baita ere ahots guturalak sartzen zituen. Behin Unasek adibidez hori ez egiten, baina Unasek dauzke bere beste abilezia batzuk, adibidez konposaketa aldera, teoria musikal pila daki, estrukturako ondo dakizki organizatzen, hortan ere Jon oso abila da. Eta bai gala Joanesetan igual pixka eta hasieran ateatzen dituguna gauza gola ez dakit guri iruditzen zaiguna, eta batzutan ondo izaten da eta beste batzutan gaizki. Eta ja bukatzeko iruditzen zait interesgarria justo nire baintxe konturatu naiz.
Nik uste baita ere diska honen aniztasunak bai daukala zerikusia, azken finean Laurok dakigu jotzen gitarra, eta guk beti konposatzerako garaian lehenengo pausua beti izaten da gitarragaz, orduan nola gitarra jotzen duen bakoitzak edozeinek ekarri dezake ideiaren bat, eta nik uste horregatik ere aniztasun hori ere Bai, agertzen dela. ematen dela, bai, guztiz. Lurperatutako historiak diskoa lan kontzeptuala da. Taldea giza bidegabekeriak hartu ditu ardatz diskoko bederatzi kantuetan. Hasierako erronka horretan gizagaitza atea genunen bai saiatu ginen ja hasieratik disko kontzeptual bat iteko, ez? Egu, ez dakit, nahiko frikiak gara, edo, bueno, gustatzen zaizkigu pixkat gare, lehen da biziko bezala, ez? Lan luzeak egiten dituztenen jendea bezala, bueno, identifikatzen gara. Eta lehenengo disko hau, bai izan da pixkat, izakiaren gabeztietatik edo galeretatik abiaturiko album kontzeptual bat, nun abesti bakoitza dauke bere arazoa edo egiten dio referentzia gabeztia konkretu bati. Eta bigarren disko hau izan da, gabeztia horietatik eratorritako izakiak indituen krimenak, ez? Izakiari baita ere, eta azkenen gizarte baten nun danetik onartu dan, eta noaino arte iritsi izan dan gizakia, ez? Ze gauzak izan dituen, ez? Izan da pixkat. Eta bueno, bai die baita ere, egunerotasunean ematen dien arazoak ere kontatzen ditugu, eta bueno, pixkat hortik dijo gauzea, oengoz. Entsegu lokalean grabatu du taldeak disko berria. Aimari Barzabal soinu teknikari izan dute lagun langintza honetan. Emaitza borobila eta indartsua da, erabatekoa. Bi lanak grabatu ditugu Aimarri Barzabalekin, Iluntz produkzioak. Oso pozik gaude, oraingoz behintzet oso pozik gaude, bera ere laguna da, eta orduan oso erraza egiten zaigu berekin lanitea. Esan genezake taldeko 5. partaidea dela. Zeren, konposaketa lanetan lagundu egiten dugu, grabaketa lanetan, nasketa egiterako orduan, masterizazioa, gero aparte bideoklipak grabatu dizkigu, eta gero laguna dela baita. Osea, profesionala izateaz aparte gure laguna, eta horrek asko egiten, asko kontatzen. Izan zen, hilabete eta piko ustez, instrumentro grabazio. Eta, lokal hau, etzan bate oain dauken itxura, etzan una cueva de grabación. Genauken jarrita mai bat hemen erdin. Hemengo mai hau hemen erdin dana gauzaz bete, eta ezin zan ibili lokaletik dana kablek, dana, no seke, gitarrak por ahí, eta eromena pixkat. Azkenen ere, Aimarrekin egiteko garaian ere, nola, egunero ez daude berdin. Eta kasu honetan, ez daukezu estudioko presio hori, ez? Geroz eta ordu gutxigo, geroz eta merkego bateako zaizuna diskoa. Hemen, egun txarra baldin badaukezu, saiatu, baina ez baldin bazaizu bateatzen, hurrengo egun baten grabatuko da, eta listo, konfiantza guztiarekin eta lasaitasun guztiarekin. Hobe da gauzak ondo eta polikitzea, azkar eta gaizkitea baino. Teknikoki gora egin du taldeak, eta ahotsen langintzan egon daiteke diskonetako garapen nagusia. Ahots guturalak eta melodikoak uztartu dituzte, emaitza sendoago bat lortuz. Nibili nintzen ahots melodikoa egiten, untzulekin batera, untzuk lagundu egiten zidan koroekin,
eta bestalde enki genuen urko, gehiago ahots urratua eginez, eta nola urko jun nintzen bigarren diskoa grabatzen ari ginenean, orduan pixkat moldatu egin behar izan genuen taldea, eta ni hartu nuen pixkat ardura hori, ahots urratua egiteko ardura hori ere, eta unzu bai, lagundu zidan apur bat, ahots melodikoa abestietan sartu, estribillo batzutan, eta bar. Bueno, urko joan zenez, eta birplantamentu hau egin genuenez, baita ere pixkatxo bat, talde gisa eta musiko gisa nik uste dut eboluzio bat suertatu zela, kasualitatez, eta berak bai hartu zuela rol hori ahots indartsuagoak egiteko eta bar, eta gero, estrofetan eta horrela, eta nik aldiz bai joera izan nuela gehiago, melodikoa, baino askoz ere gehiago. Lehenengo diskarek grabatzen genituen ahotsak ez ziren hain melodikoak edo ziren hain tonu altudukoak edo hain exigenteak, eta nik uste bigarren hontan bai saiatu garela horra iristen. Beltz koloreko CD formatuan ikusten du argian lan berriak. Diskoa autokoizpen gisara argitaratzen da. Diskon diseinua zenkarratu zen Maria Alzelai, eta lan polit bat entzegun. Diskon nahi izan genuen bezala, nabardura polit batzuk izan ditu disko fizikon, eta horrekin gare oso guztu da. Unasek aipatu duen bezala, diska fizikoan aurki ditzazkegun nabardurak, ala nola, besti bakoitzeko Mariak proposatu zigun irudi bat edo simbolo bat jartzea, eta simbolo eta irudi hauek pixka bat erreflejatzen dute abestiak esan nahi duena, edo simbologikoki zer esan bat ematen diola. Oso estetikoa eta oso polita geratu da. Disko berrian kolaborazio ugari bildu ditu taldeak. Horien artean, Asgard taldeko Asieren Bil, Elbere taldeko Iker Manso edo Diabulusi musika taldeko Zubero Aznarez. Oso, sorte honeko izan geha, kontau izan deulako kasu honetan artista askorekin, baita ere laguna askorekin, eta aipagarrienak Asgard taldeko abeslaria, Asieren Bil, oraindik ere ez dugula sinisten, nola lortu izan dugun hori berarekin. Oso tipo jatorra, humila, hasieratik lanerako prest, eta gaina musutruk eta metal estenan aurrera jarraitzeko bere aportazio txiki hori indigu gurekin, eta gero izan dugu baita Zubero Aznarez, Diabulusin musikako abeslaria ere, Iñaki Mujika laguna, Nagore Imaz ere, eta gero bai daukagu Iker Manso ere bai, noski, elberetekoa, hori hartu gabe. Sartu ditugu baita ere kuadriako lagun asko, Ankerreko oso jarraitzaileak direnak beste 6. Taldekia izango zena Asier Imaz ere sartu dugu, eta danon artean indako zerren emaitza izan da, ez? Helburuetako bat edo iruditu zitzaigun oso polita lagunak diskaren parte izatea ere, ez? Azkenean guretzat gure lagunak ere oso gure bizitzaren parte direnez, eta Anker guretzat hobby bat denez ere bai, pixkatxo bat bi mundu horiek nahaztea, eta ez dakit. Guretzako nik uste kriston esperientzia polita, behaiek ere uste dugu ondo pasatu zutela, eta emaitza behintzat begira ondo geratu da eta guzti, denak pozik. Eta bestela hori eramandako momentu honak, ez, eta anekdotak eta parre pila atin genuen, así que oso ondo, oso gustatu.
Euskal Herriko metal eszena oparoa bezain anitza da. Musika taldeak badira, kontzertuak ere, bai eta herriko burdina bezalako webzine referenteak. Hala ere, mugimenduak ez du islarik ohiko telebista irrati eta egunkarietan. Bai, argi dago guztiz ados, batez ere ez duk esan dezun bezala komunikabidetan, ez? Adibidez, gaztea eta olako saioetan adibidez ezinezko egiten zaigu hor sartzea. Esaten dut hau, esperientziagatik saiatu gehalako. Eta adibidez bai esan ziguten ateako ginela B aldean edo beste saio batean, baina egia esan da, Hamaika telebista izan da bideoklipak atera dizkigun komunikabide bakarra, eta orain elkarrizketa hau, ez? Baina, bai, metal eszena egia da nahiko osasuntsua ateratzen nahi dela, bai dela, ez dakit, 3. edo 4. olatu bat, ez? Pixkat, gure edadeko jendea, ez dakit, 35 urtetik berako jendea gutxi gora bera metal eszena honetan sartzen nahi dana, bere taldetxo txikia egiten nahi dana, eta gutxinaka kontzertuak ematen, ez? Eta hori zer esanguratsua dela esango nuke. Nik uste talde gehienak bezala Zutagar oso aipagarria da. Nik pertsonalki ere Zutagarrekin izan nuen baita ere abia puntu gisa. Eta bai, gaur egun, pozgarria da, ni baino gazteagoak ere ikustea eszenen, ez? Bai publikoan eta baita ere jotzen, ni beti pentsatu izan dut, ni nintzela gazteena edo lo que sea, eta hori pozgarria. Bai, zu baino txikiagok ere oraindik jarraitzen dutela, eta metala oraindik ez da dobla hilda. Eta hemen Euskal Herrin batez ere, nahiko osasuntsu ematen du, oraingoz. Bai, gaztetxeetan agian, erraztasun handiagoa daukagu, metala gehiago entzuten da, dena esan nezake. Baina hori agian beste leku batzuetan jotzeko udaletxetik herri baten jotzeko agian zailtasun handiagoa dira. Eta berdina gertatzen da askotan festivaletan, kontzertu bat lortzeko eta bar. Entsegu lokaleko jardun antzi gabe, disko berria taularatzeko unean da Anker taldea. Datozen aste eta hilabeteetan zuzenean aritza du asmo lauko bandak. Bai, momentuz, burua jiran, baina ja ideia berria baita jatzen nahi dira. Eta, pixka rekamaran sartzen ideia haiek, momentua iritsi arte dana hartzeko eta lantzeko eta bire atatzeko. Hemen beti aurrea. Bai konzentratu behar gala nire ustez, oaintxe momentu hontan konkretuki, bigarren diskoa ezagutzera eramaten, ez? Baina beti esaten deu, sekula ez dela gelditu behar sortzeaz, ez? Edo bir sortzeaz. Bai, diskoarekin alderatuz, guk diska egin genuen eguneko gure ilusio guztiarekin eta perfekzionismo guztiarekin eta bar. Baina aldiz, zuzenekoa, alde batetik oso garrantzitsua da, aipatzea, beti saiatzen garela, euneko 100 ematea ez, euneko 100.000 ematea, eta ondo pasatzea, noski, eta beti etortzen bazaizkigu lagunak ezagunak edo ez ezagunak, alik eta ondoen pasatzea, bai guk eta bai beraiekin. Bai, eta gure helburua da zuzenekoan gutxi gora bera berdin sonatzea, diskan bezalako soinu oso antzekoa berdina ematea eta Arte gobea, albalima, ez da. Bai.